Baina beste hirurak ere bertso saio atera doazela gaur hildira autoiztripuz. Eta ez dira sinestunak eta ez zuten zeruan sinesten, ze izan ere ez dago zerurik, baina badago bertsolarien zerua. Dirudienez, eta San Pedro plazan gaudenez, Antoni da zeru horretako atezain edo San Pedro. Baina bertsolarien zeru horretan ez da edonor sartzen. Han omen dago Uztapide, han omen dago Azpilaga, han omen daude hainbat bertsolari. Demostratu egin behar da bertsotan zer egin den zeru hortan sartzeko. Hori izango da zuen lana, zeruan atea zabaltzeko konbentzitzea, San Pedro. Freddy Ileinda Ileinaz ta punto Arandoni giltzari nire lagun urko nire leku hori da duzu ulertuko baina epailerik badaniena sartuko baina epailerik bada niena sartuko. Tipoa ez da goxoa, ez da atsegina, beti eduki baitu transgresore grina. Dea brutik gehiago, daukala jakina, baina pasa barrura egin urrat zina, zerua da zuretzat puta ikaurina. Zerua da zuretzat puta ikaurina. Deustu aldeko saio hortara, ez gara iritsi garaiz, Freddy Mirenta ni hil eingara, pena libraudela arkaitz, ta zerurako amets handia, buruan neukana nik maiz. Bertzotan ez dut meritu handirik, baina oso jatorra naiz. Bertzotan ez dut meritu handirik, baina oso jatorra naiz. Naizta baimena eskatu dezun, nere erantzunaren txanda, eta oiana itz bakarrean zoaz kanporantza danba. Oso meritu gutxi daukazu, egia garbi esan da, santu artean nola sartuzu, santu txukoa izan da. Santu artean nola sartuzu, santu txukoa izan da. Persona ona naizela zioen jenteak, eta daukada zela begi
daroaz farias paketea. Baina ni engainatzen ez da horrein errez, hemen zeru gainetan ustapide apez. Azpilak koronel, Jose Agirre alferez, nisarrerako nauzu, zure aita juez. Zer horrek erabaki, sartu edo sartu ez. Zer horrek erabaki, sartu edo sartu ez.